Zakiak 40, errestuak 30. Zakiak 30, errestuak 40, arraia pasa. Hemen ikusten dugu pelotan kuadrilla, klasikoz jantzitako ta nahiko abila, baina hasi ezkero zeo zeren bila, urrena publikoa ere jantz dadila. Jokua. Zakiak 3, errestuak 3. Urdin. Zakiak 15, errestuak 1. Amamos eta urtseko arraia. Bi arrai, arraia pasa. Arraia pasa edo bi arrai, zaila da kontrolatzea, baino are zailagoa dugu hauek arraia jartzea. Hemen alare arraiarekin sekula ez da jakiten, garai haietan oraindik etzen doping kontrolik egiten.